Arramataka saioa beha, eta guk aurkezten dugu gara Uxue eta Xabat. Bilen Uxue, beha zaino, gazteiten ikasi dugu eta eskini ziguten proiektu eta esatu garen. Eta gure saioa... Bere zoizei eskini zioten. Eta bai, Uxuek nahi komentau ziren. Eta pixka tola jaiozan saioa, esan ziren, nahi eta zeri burutik duen gure saioa, orokorrean handatuk gaiek izango dire, lehenengoa, zakitezaki buruz, evoluzioa, hiperra, orokorrean ez dute lotura ikuko elkarren artean. Malen atalak ez dut lotura ikuko, bat abesten artean, edo zer respero saiontaz. Ni Samu naiz, eta ibiliko naiz Kafe Prokop irratsaioan hitz egiten. Kafe Prokop da irratsaio musikal bat, gehien bat izango du musikaren inguruan, musika inguratzen duten kontu anitzetan, kontzertuak, hitzaldiak, diskak, denetarik. Ez dago plan bat da musika eta bere osotasunean. Así que hori, eta alabein egongo da asteazkenetan, entzungai, eta baita beste plataforma bat. Gu Bero eta Ainoa gara, Suelta la olla, orain esango du Berok, baina Suelta la olla Berok egiten dut, eta nik Izpidea egiten dut. Izpidea azten da 8:00 eta 10:00 bukatzen da, eta astelehenetik ostiralera egiten dugu. Eta Izpidean egiten duguna da, egunero 2 elkarrizketa daude, gero kolaborazio bat ere egiten dugu egunero, eta goizetan egiten duguna da, lehenengo efemerideak, eguraldia ere esaten dugu, zer gehiago, albisteak, eta gauza ezberdinak. Eta gero hori, 2 elkarrizketa eta kolaborazio bat egunero. Y en Suelta la olla empieza a las 10 de la mañana hasta las 12, de lunes a viernes. Y es un magazine que lleva un montón de años en la radio. Este año sigue conservando las colaboraciones o espacios que siempre ha habido. Y también hay alguno nuevo. Siempre empezamos con un pequeño repaso de prensa, una iritzi zutabe, una opinión de 5 minutillos o así, y una entrevista principal como de media hora. Y luego las colaboraciones varían un poco en función del día de la semana. Tenemos colaboraciones de ciencia, de prestaciones sociales o derechos laborales, también los miércoles un poco batiburrillo, tenemos de salud mental, AILACET, que es sobre el uso y consumo de sustancias, agroecología. Y los jueves es la sección internacional y los viernes la cultural con la sección del gallinero de cine, que lleva muchos años, y literatura con diferentes editoriales. Y un poco es eso, soltar la olla y darle rienda suelta a la actualidad y a diferentes temas. Por komentatu denez Berok, nik ere komentatuko ditut gure kolaborazio berriak. Zinemari buruzko bat izango dugu, literaturari buruzko beste bat, azpimarrakoekin, hemenko Gasteizko irakurle taldearekin, zer gehiago, musika, gauza ezberdinak. Ez da inoiz egongo Suelta la ollaren mailara, zen ikustu Suelta la ollaren 4 orduko irratsaio bat zen, orduan orain hori mugatu da, eta Berok, jale asko dauka bere irratsaioan, eta Izpidean hori esan dudan bezala, daude kolaborazio berriak, baina batez ere hori, 2 elkarrizketa nagusiak ditugu. Gu Obaba programa egiten dugu, lehen egiten genuen babazarra, baina orain da Obaba. Claro, zikela zelako babazarra, eta orduan geratu gara erdia eta Baba, Obaba. Claro, hori da. Eta gara maiote irati, eta gertatzen zena zen, guk babazarratik atera genuela ondorio bat. Eta dela gu ezin dugu largako programa simple bat egiten jarraitu, ezta? Orduan egia bilatu nahi dugu, orduan horretarako egin dugun magazin bat. Hori da. Astean behin admititun den magazin bat, baina magazin bat azken finean. Orduan astero etorriko da aditu bat, pertsona bat, asko dakiena gai bati buruz. Orduan gai hori azalduko du berak oso ondo, eta guztien artean egia aurkituko dugu. Hori da, saiatuko gara egia aurkitzen. Hori delako gure gurua orain, egia aurkitzea mundu honetan, hori, egia unibertsal bat badago lago. Hori da.
Hori da guztian. Bai, hori da gure programa. Parrillako orkestrenera, baina bueno, beto esan da 2025ko parrilla orkestrenera, ez? Baina... Bueno, aurtengo parrilla nahiko berantarra izan arren, beti bezain bereziki, Oso berezia. polita eta aberats izango da. Oso aberatsa. Orduan, irratsaio berri asko etorri dira. Eta are gehiago joan dira. Baina, gaude etorkizunari begira, así que ez da importa. Aurten ditugu 11 saio euskeraz. Saio erderaz. Ole! Oso saio polita egin dute, eta zuek espero zenuten momentu garrantzitsuena